Caixa com a mina aí, tá? Liburu honek, ba, iztenburuak usatzen bezala, misterioz betetako historio bat kontatzeu. Ta, duera urte batzuk, ba, ilusio handia izan zure hau zon, ba, San Juan zua handira itea. Ta, ba, hori iteko, edo zer gauzitea zuten, ta, eta kasu enten, Andoni eta bere lagunak, Intza, Aiora, Iker, Tagari, Dorretxetan misteriotxu baten sartzea. Bamon gaude dorretxeotan da, pixbe izeneko bizon jakintxu batekin ra gain ditzeitu uste eta ora. Eta bertan, ba, momentu bitxi, beldurgarri. Eta romantiko pasatzeit uste. Eta... Ingurua, ba, emateu beldurgarria da, baina ez lasai, ez zuke beldurra. Eta ingurua gure adinekontzat da ogomen da dut hau da malau amairu urte bitarten. Eta bat ez eban misterioa gustatzen zain entzak. Eta irakurtzalea ez bazea lasa entze letra. Eta bukaeran, gertatzea. Bukaeran, argazki batzuk apitzik zuzte, eta sanfansua gutatzik zuzte, ari bakaskatzeko, eta gainean, ba, nire dago, eta gero manen, eta gero gaitik, eta gaude hau zen, eta ameriketakoa bimbo bat emarri duzet, zina sopa, bimbo bat eta bimbo. Bueno, ba, liburu politxau irakurtzea, eta gustatzea espero dut, eskerrik asko, eta bueno.